Arteari leku bat egingo diogu orain jarraian Alabedin, eta horretarako artista bat daukagu, gonbidatu artista Gasteiztarra gainera. Bertakoa, Lander Perez Picasso daukagu hementxe estudioan, egunon Lander. Egunon Jontxu. Arte ederretan lizentziatua zara, berez Euskal Herriko Unibertsitatean, ibilbide luzea izan duzu horretan ere, Txilen ibili zinen ikasten, Bartzelonan ere, Bartzelonako Unibertsitatean, gero Barcelona Academy of Art izenekoan ere bai, formakuntza luzeak egin dituzu, eta orain hori bukatuta, Gasteizen zaude berriro bueltan, eta azken egunetan erakusketa bat ireki berri duzu, lehenik marrazkia izan zen, primero fue el dibujo, izenekoa arte eta lanbide eskolan, hitz egingo dugu kontu guzti hauetaz, zure bilakaeraz ere, eta lehenengo, zu pixkatxo bat gehiago ezagutzeko, nola hurbildu zinen zu artearen mundura Lander? Bat txikitatik, hasi nintzen margotzen, marrasten, eta dozen gauzarekin katxarritoak egiten, tresnak, jo que se. Sormen hori gustatu zitzan txikitatik, eta baitare uste dut asko bideratu zuela nire ez dakit frustrazioa, ez zen frustrazio konstiente bat. Ni marrasten nuen gustoko nuelako. Baina egia da, pues, bide horretan ere sorkuntza nahiko berezia sortzen ziela batzutan. Lehen erakusketa bezala. Berezia izan zen? Nahezu kontatzea, Jontxu. Mesedez. Lehen erakusketa izan zen nire herrian, Navarreten herri osan. Kamarote baten, olako trasteak biltzeko leku baten, egin nun 20 bat marrazki txikitako erakusketa bat, eta 100 peseta kobratu nizien eraiton, amona, ama, izebei, sartzeagatik. Eta sartu zirenean, hor topatu zuten hori, holako tamaina batetako serie bat, eta pixka bat harritu ziren, beldurtu ere ze marrazki guztia ziren emakume mutilatuak, con puñales, beso bat faltan, odola, eta holako gauzak. Zenbat urterekin hau? Zangu 6, askoz jota 8. Eta zer moduzko harrera izan zuen lehenengo erakusketarek? Ez dut oroitzen, uste dut ez hitzaila inporta, zeni, igual 500 peseta tean nitun, eta nire erakusketa tein nuen nik hori nahi nun. Nien nintzen kontziente zer zan hori. Imaginatu, hain txikia izango nintzen, enuela lotxarik, erakutsi nuen gauza hori jartzeko. Osea, titiak moztuk, beti emakumea biluzik, bururi gabe beti, eta, pues bai, artea. Hasi zen hasieratik dirua ematen artea, orduan? Bai, gaur egun, are gehiago. Pila bat. Ikusten dugu orduan txikitatik daukazula bokazio hori edo nolabait esatearren, baina gero serioago hartzen ere joan zara, formatzen ere, imaginatzen dut jakin egin behar delako artea ondo eta fundamentuz egiteko, aipatu dugu bizkatxo da Euskal Herriko Unibertsitatea, Txilen ere ibili zinen, Bartzelonako pare bat ikasketa lekutan ere bai, zer nabarmenduko zenuke nolako izan da zure formakuntza prozesua? UPV-en hasita, EH1, hor lehenengo, pues, gure euskal artea eta postmodernitatearen Oteiza eta Basterretxearen herentzia guzti hori ezagutu nuen, eta jazta. Ze ziguten erakutsi ez marrazten, ez eskulturak egiten, oso eskertua nago, ze orain ongi ezagutzen dut gaur egungo merkatuaren diskurtsoa zein den, ongi jakiteko, zer ez duan gustoko, eta jarraitzeko, pues nire bidea egiten orain gero hartu nuena. Arte horretan ere irakasle osonak izan dituen, materialak sortzeko, zure meiseak zuzeok egiteko, eta baitare konposizio, kolore eta relako lanetan ikasteko gutxiengoa izan zen, baina oso baliagarria. Eta gero oker espaldin banago, Bartzelonan egindako ikasketek ere asko markatu zaituzte, ez dakit lehenengo Unibertsitate Barcelonan egon zinela, edo gero Academy of Arts Bartzelonakoan, horrek ere badaukalako orain erakusten ari zaren lanarekin zerikusia handia, gogorra izan zen formakuntza hori? Pixka bat. Gogorra, bueno,
gustoko pixka puntu hori matxako, bai, margotzen genuen 3 ordu goizean estudioan, beste 3 ordu modeloarekin arratsaldean, eta gero postreako beste 2 ordu, astenetik ostiralera, 8 ordu, jornada kompleta, baina nire uste solako lehengo arte klasikoa ikasteko, nahitazkoa. Eta balio izan dizu? Zer eman dizu zuri horrek formakuntza tekniko honek edo? Orain jontxu zure sudurra margotu ezaket. Asko sufritu gabe, 3 urte sufritu ditut hori ikasteko, eta orain egin halko nuke, modu errez baten, orduan zertako balio izan dit. Ni orain nire kuadro propio bat egiterakoan nik nahi ditudan gauzak adierazteko bide horretan, momenturen baten zure sudurra kuadro horretan sartu nahi baldin badut, aukera izango dut. Lehen ezinezkoa zen. Entzun izan dugu ez dakit zeinek esango zuen, baina pertsona importanteren batek edo esango zuela ez, ikasi ez dakit espresionismoa edo egiten zuena, norbait gauza oso abstraktuak egiten zituena, ikasi behar izan zuela oso ondo margotzen, gero margotu izateko nahi zuen moduan, baina berez altzuela ez galdetu genizun, zenbat artista batetatik zenbat da trebezia tekniko hori edo egiten jakite hori, eta zenbat da gero zuk artista bezala ematen diozuna. A ber, ikasten dezun guzti hori da, hola, oso handia. Baina gero zuk aportatzen diozuna izan behar da horren doblea, más o menos. Así que lan hau ez du zentzu handiri gaurko eguneko munduan, artistarena. Pixkat anakronikoa gelditu da. Bueno, edo ez dakit, 4-5 bizia honetatik, ez dago zer regularizaturik, eta gehien bat bizi direna dira diskurtsoa oso ongi manejatzen dutenak, ez? Eta seguro aski ez dakitela kanuto batekin egiten. Baina ongi solasten bai. Edukiko du arteak ere zure burua saltzen jakitetik. Asko seguro. Bai. Bueno, eta jakiteaz gain igual gustatzea. Hori gustatzea, ez? Ere. Bestela ez duzu irauten. Bestela ez duzu egiten. Bueno, ni behintzat olakoa naiz. Gustoko dituan gauzak ez ditut egiten. Eta zerk egiten du pertsona bat artista? Wow. Bueno, artista asko ezagutu ditut eta dena daukate puntillo bat. Nire ustez dena daukagun gure puntillo hori da, nire ikusteko modua da, guk uste duen historian edo momentuan uste dugun markita bat. Representatzen duena, zer gertatzen zaigu mundu honetan, eta azken finean dela gure gizatasun eta gure gizartearen katalizazio edo representazio bat, ez? Marka hori azken finean hori izango da. Entzun du zure artean gizakiaren existentziaren garrantzia nahi ezaten duzula nabarmendu, norbaiteko bintzat hori esan duzuri buruz, beste referentzia bat ere iritsi zaigu, zure laguna eta filosofoa omen den Marco Antonio Maureirak esaten zizula, zure artea zela neoexpresionismo txamanikoa. Sentitzen zara irudikatu horretan? Badira espezialistak izena jartzen unibertsitate munduan. Pues bai, izan daiteke. Egia esan bai. Guzti izadoz nago, Marco Antonio Maureira filosofo eta doktorearekin. Eta hemendik agur bat. Zer da orduan neoexpresionismo txamanikoa? Bueno, lehenengo eta behin simplifikatzeko izen potolori. Txamanismo. Zer da? Pues gizakia lurrarekin landaren bidez bergorazten duen erlazio hori. Hemen lehen seguro osoikoa zena, gaur egun ere ez da inoikoa, baina egiten da igual beste modu batzutan, lagunen artean, parrandetan, baina ni gehiago enfokatu egiten naiz, ni neok ezagutu ditudan bideetan, Amazonaseko zeremonietan, iparraldeko indioen temazkaletan, nire esperientzetik, ongitos. Hori galdetu behar nizuen, esaten ari zinen guzti horrek droga ekartzen dit burura. Pues oso txarto jontxu. Nire sesgoa izango. Justo txamanismoa hori da duena, ez?
milaka urteko historia bat, eta gainera zu horretan sartzen zarenean historia guzti hori berbizitzeko aukera duzu. Eta baita ere bide horretan oroitarazten digu gure oso erroti denok barruan ditugun gauzak. Horregatik margotzen dut hori eta existenzialista toke hori eman alzaio nere pinturari, zen ere margolanak izan aldira bi motatakoak. Gizatasunari buruz hitz egiten duena edo gizarteari buruz. Eta gizatasuna dauka iluntasun, baina ez da iluntasun itxusi bat, badu malenkolia, badu poza, badu gauza asko, bergo horatzen saiatzen naizena edo lantzen, nire kuadroetan jendari gero hori transmititzeko, eta ikusten dutenean ez digo, oroitzapen bat edo bestea, eta pim, pam, pun, pixkate bokatzeko. Eta esan duzu arlo soziala ere badaukatela zure kuadroek? Beste batzu, bai, koloretxoa direnak, alaia dirudite, baina gero, pues, gure bizitzan kalean urratxez urratz topatzen ditugun gauza gehiena bezala, ez? Aparientzia ederra dute, eta gero zen nazka ematen duten. Orduan pixka eta horrekin jolasten dut, ez? Nazka eta surrealismo, eta olako zentzugabekerian bizi garen errealitate hau soziala, eta bertan bizi direna gara gizakiak, eta denak nagariten dugu, kakaiten dugu, maitatu, eta sufritu bizitugun gizartea. Joango gara gero lurreratzen pixkatxe bat ere elkarrizketa, baina aprobetxatu eta horrela termino abstraktu hauetan ari garela hitz egiten, galdera potoloa botako dizut, Lander, zer da zuretzako artea? Aurreko galderan esan dut ja. Da, artistak bere bizitzan uzten duen marka bat, azken finean dela bere momentuan bizi duenaren erreflexio edo katalizazio bat. Nere ustez. Bisonte bat margotzen zuena, pues, eskike iba pintar. Eta horren margotzitugun gauzak edo orain moman edo men eusko jaularitzak erosteitunan bere ora berriak eta norbaite pues, hartzen du ladrillo bat, margotzen du horiz eta zintzilikatzen du pareta batin eta gero ongi saltzen da. Eske ze bat txorra saltzen diren ongi. Gaur egun, eta zen bat lan, ez den hain ongi ordaintzen, ez? Etengabe bultatzen gara saltzearen kontura, bai. Eta noski, artetik bizitzen diren lauzpabos pertsona daudela esan duzu, oso zaila izan behar du, ez? Bueno, lauzpabos baino gehiago izango, era. Eta zorionak, berezuei. Zelotura daukazu, naiz eta ez duzun hortik egiten ulertzen dut, baina zure artearen eta diruaren artean? Bueno, azken finean da poliki-polikiai hartu den aukera bat, ez? Nere denbora ez inbertitzea nere artearen salmentan ze oso zaila da eta ez dut oso gustoko. Denbora asko behar duzu gaur egun interneten pasa, mezuak idatzi, jaso, gestionatu, deiak, gero horretatik bizitzeko horregatik, eta gainera nere ustez, zeo zer etorri barba etorriko da. Eta nere inguruan, ez dakit, norbaitek enkarguren bat egiten badit, hori askoz jota. Eta gero nere obrak egun baten norbaitek erosina baitu, ongi. Baina ni nahiago dut estudioan pasa denbora, dudan denbora gutxi hori. Horrela gozatuko duzu ez artearen alde hon horretaz, imaginatzen dut. Eta horretan, galdetu nahi nizun ez dakit saldu beharraz eta ari garen honetan ez dakit ze harrera daukan arteak, eta ez hainbeste eroste aldetik, baina jendearen sentiberatasun aldetik, sentitzen duzu apreziatzen dela gaur egun artea Euskal Herrian? Nustez baietz. Ez dakiz ze arte mota. Baina nire ustez badago adierazpen mota asko, antzerkia nire ustez gaur egun badu pisu handi bat, euskal musikare bai, eta euskal artista plastikoak, bueno,
ez dakiz zer esan, egia esan hori beti da olako gerra bakarti bat. Egia esan ez dago kolektibo gehiegi, ez dago bakoitza bere egiten du, be lagun pare batekin askoz jota, eta ordoa. Zu egon zara kolektibo batzuetan, hemen azkenekoetakoa behintzat lurburu kolektiboa, izan genuen hemen ere alabedin, nolakoak dira horrela kolektibizatzeko esperientziak? Maravilloso. Egia esan. Niretzat esperientziak hoberenak. Oso ondo pasau dugu, arteari buruz hitz egin daiteke, sormen prozesuak eraman, aurrera, artista bakarti guztiei, gonbidapena, elkartzera. Eta gero hori ateratzeko, badago lekurik, zein da arteak daukan lekua Euskal Herrian? Edukitzen dituzue non erakutsi zuen lanak? Egia esan, bada lekua. Eta badira leku oso instituzionalizatuak, Tabakalera, Montermoso, Iruñan ere badira olako leku, baina erakustoki oso onak, horra sartzeko ere ez da inerresa, hor bai izan behar duzu trayektoria, horlako behar batzuk, sortzen dienak azkenan asko mugituz aurretik, eta gero badira leku herrikoiagoak, eta gero badira leku punkiak. Eta hemen Gasteizen? Hemen Gasteizen, hombre, arte eskola dago, erresagoa da agian bertan sartzia, ez da elitista, gero bauzkagu Kaja Italzenaren areto batzuk, Montermoso, arti moran irekitzen ari da, omengo artista batzuei hain erresazta. Jende asko, jartzen ditu kuadroak ostatuetan, alabedin. Besterik ez dagoelako edo ez delako hain erresa zirkuito horretan sartzea? Ez da hain erresa. Gaur egungo sesgo gaina garrantzitsua da, eta ados nago, eta ongiruitzen zaitere bai. Ez dakit pixka bat igual balantza pasagin den da, orain 185 emakumea dira. Leku horietan ematen zaien leku rollo konbokatorietan eta horrela. Egin da posto handia, bizibilizatzeagatik. Lehenagotik falta zitzaien lekua berreskuratzen? Hori da. Eta justo guri tokatu zaigu, orain, atzean egotea. Bueno, zuk estudioan gozatzen jarraituko duzu ala ere. Pila bat. Eta lortu duzu, zuk ere erakusteko lekua, orain arte eskolan zaude otsailaren 8an ireki zenuten inaugurazioa erakusketarena. Lehenik marrazkia izan zen, ezagik nola itzuli duzun, primero fue el dibujo erakusketaren izena. Zergatik izen hori? Beste erakusketa batetatik kopiatu dut. Barruko guztia ere bai edo izena bakarrik? Barrukoa, bueno, ez hori ez, noski ez. Eta zer aurkituko dute ikusleek, arte eskolara hurbiltzen direnek? Erakusketa bat nire ustez publiko guztiek gozatuko dutena. Ze marrazketa klasikoaren nola ikasi, marrazketa klasiko hori nola ikasteko prozesu bat ikusten da. Marrazki simple batzuetatik, elementu txikietatik, belarri bat, hau bat, gero nola komplejizatzen da, materialetan ere bai, gero nola margotzen hasten da, erretratua, eskaiolako busto edo representazio handiak, gero bodegoiak, gero baitare modeloak tamaina realean, modelo biluzia, badago prozesu guzti hori errepresentatuta orden kronologiko batetan, eta gero badago azken alor bat non dauden ere obra pertsonalak. Orduan bago, bi gauza horiek. Lehenengo atal horretaz galdetu behar dizut, hori ere zure obrak dira, zu ikasten zeden prozesuko obrak? Bai, hori dira. Bai, ze gonbite jaso nun arte eskolatik eta pentsatu nun
hain zuzen ere eskola bezala, interesgarri izango zela ikasleentzat bereziki, bertan ikustea ze metodologia erabiltzen zen, 19. mendeko metodo iguala da. Eta nola hori gaur egun ere ikasten den eskola batzuetan, eta zein prozesua dien, ze berai egingo zaie familiar. Eta bigarren zatia ja, ikasketa hori guztia eta gero, zuk sortu dituzun artelanak dira. Pare bat bai. Gero badira beste 3-4, aurrekoak zirenak. Azken finean, azkenengo atal horrek errepresentatzen du nire mundua, nire artelan mota. Eta azkenengo kuadrotan, ez bi baino gehiago dira, ikusi aldira pixka bat, nola ja ikasitatko teknika guzti hori sartzen den nire kontzeptu eta nire mundua errepresentatzea. Sentitzen duzu erreferente onak izan dituzula, artearen munduan zuk ikasteko orain zarena izateko? Bai, irakasle oso trebiak izan ditut, EHUn ere bai, horitzen ditut Kariño Handiarekin Patxi Zabalza, Xabier Agirre, eta beste batzuk, eta Bartzelonan ere bai, irakasle oso finak, langileak. Eta horiek irakasle edo formakuntza aldetik eta bestela artea egiten ibili direnak, ez dakit Euskal Herrikoak galdetu edo mundu mailan zein dira zure referentziak? Oso txarra naiz izenentzako. Ez da nire puntua gero hori berbalizatu nahi izatea, hortaz nire garunak ez ditu ongi jasotzen, baina, badira batzu noski. Osea, baina ere ez dakit, ne hor rauts, ezautze duzu. Ez. Artista oso bon bat da, ez dakit nortzu gehiago, badira pintore batzuk, beraien obrak, inspirazio bezala, etorri dienak, eta baina gaur egun ere mugikor hartze duzu, sartzen zara Instagramen, eta ikusari duzu egunean 30 artista ezberdin, eta bakoitzetik zehozer ere gozatu ezakezu, eta xurgatu, eta gero igual zure horretan horren inspiren bat agertuko da. Bizitzeko modu bat da zuretzat? Artea? Artea nire bizitzaren partearen bat. Ez da bizitzeko modu bat, nire bizitzeko modua doa horretaz aparte guztiz. Como en su camino, eta artea da beste bat. Enkajatzen duena horretan. Hori da. Nire bizitza da, eta artea da parte. Behartu nauzu galdetzera, zein da zure bizitzeko modua? Pankirrege parti, saiatu gustora bizitzen, egiten duzunarekin, eta zure inguruko jendea zaindu, maitatu, eta historia mentalak ahalik eta urrunen utzi, lasai bizitzeko. Eta zer ematen dizu zuri arteak prozesu horretan? Justo nahiko garrantzitsua da. Ze asko kostatzen zait margotu edo zer adierazi gabe plastikoki bizitzea. Orduan, horretako denborarik ez baldin badut, enaiz lasai egoten. Orduan, arteak aportatzen dit gauza hon asko, egin alduanean, y un poquito de frustración, ezin dudanean. Eta ze aportatzen dian, pake handi bat egiten dudanean. Momentuan bertan, abstrakzio puntu bat oso berezia. Ez daukagu galdera gehiagorik egiteko, bai gogoraraziko diegu entzulei edo ikuslei, arte eskolan egongo zarela Gasteizen, otsailaren 8-tik noiz arte? 28 arte. 28 arte, beraz badaukate denbora oraindik ere hurbiltzeko, nahi baldin baduzu jendea gonbidatu edo beste azken hitz bat zuretzako mikrofonoa. Jende guztia gonbidatu nahi dut, arte eskola hurbiltzera, nire obrak ikustera, eta berez igual lekua ezagutzen ez dutenei, eraikin zoragarri bat delako, merezi delako bertara hurbiltzea,
Eta besterik gabe, eskerrik asko, Alabedi irratia. Bukatzeko galdetu nahi nizun askotan entzuten delako, ez baldin badago pertsona gazteren bat orain artea gustatzen zaiona, sartu nahi duena mundu horretan eta bere inguru guztiak esaten dira, horrek ez du ezertarako balio, hortatik ez zara biziko, horrek egin zerbait fundamentuzkoa edo gero ogibide bat ekarriko dizuna, zein da zure gomendioa pertsona horrentzat? Egin zeo zer fundamentukin, hasi lanin. Eta gero horrek esaldin badizu balio. Ez que es artista, así que es orduan jarri margotzera egitea egin bar dezuna, ze hori egin bar duzuna. Baina, saiatu behar da. Pintatzen, jende ezin duna edo musika edo antzerkia benetan gustoko gauzu egin. Ze bestela bizitzan parte bat hori izango duzu pendiente. Hortxe, ekintzarako dei horrekin bukatuko dugu elkarrizketa, Lander Perez Picazo, eskerrik asko. Zuei, ni esker. Ondo segi.